Oracle Platan, a SQL Vera, e membris di eta brasta, a wek orain shen, hakingo dute, serdan oikiako brasta. Dudari gabe bertzo kontu hai, tamaina diozu hartzen, gu baino pixkat gazti osea, eta ez tegu barkatzen. Oiki arkazta haipatu estuba, hau da kalamidadia. Ni erregia nauka izakunai, zaukeat haukat inmunidadia. Markel Peñal bai, ni banikoa, horrein gauz bat galdezera, ta erregia aipatuzeko zu espainola. Golpe bajua izan dala bai, hori ez aldago klaro, espainola ni omen aiz aizago ikiar baino nahiago. Zona eman behar de hemen suabe, suabe oikiarrak ondo aguantazen deu erregeik famatu da.